produktuen alde, bertako nekazarien alde, txikien alde, ez? Eta pixket esportazioa hundien edo horren kontra, uste duguleko ez dela, bueno, bidia hoi edo etorkizun hortik gamar, ez? Gaurko nekazaritza industriala edo ailentzen den eredua, ba, eramaten gaituela, ba, putzu ilun sakon batera, ez? Ez duzu zertaz milaka behi edo ardi duki behar, hau bideragarri izateko, ez? Badirela bertze aukera batzu, txikiagoak izan daitezkenak, eta bueno, bideragarriek ez bakarrik ekonomikoa, baizik, eta inguru giro aldetik, edo, eta sozialak ere bai, ez? Hasi bar gara konsumitzen, ez? Hemengo produktuak eta laguntzeko hemengo ekoizle txikiei, eta alik eta gehiago, pues, bueno, aldatu bar dugu gure konsumitzeko moduek, eta ez, pues, konsumitzeko hemengo produktuak, eta hola bultzatuko dugu hemengo produktore txikiei. Gaurko manifa deitua izan da, ba, azken urtetan elkarrekin lanean ari diren eragile desberdinen artean. Hemen ikusi da gaur aliantza bat lurra zaintzen duen nekazarien eta konsumo arduratsua egiten duen herritarraren artekoa, ez? Eta hoiek izan gara, urtek daramatzagu bide horretan, alternatibak eraikitzen eta proposamenak eraikitzen. Eta bigarrena da eredua, guk gaurko manifestazioarekin, eztabaidaren erdigunean jarri nahi izan dugu, elikadura eta nekazaritza ereduaren inguruko eztabaida. Eta hemen, labur-labur esan da, bi eredu daude elkarrekin talkan. Alde batetik dago, gude defenditzen duguna dela, bertako merkaturatzera eta konsumeora bideratutako nekazaritza iraunkorra, horrei deitzen diogu guk elikadura burujabetza, eta bestetik dago agromerkataritza globalera, ez, bideratuta dagoen nekazaritza eredu industriala. Guk defenditzen dugu argi eredu iraunkorra, elikadura eta nekazaritza iraunkorra, eta bestek ez diote inolako aipamenik egiten ereduaren gaiari, eta are okerrago, hainbat mezu entzun dira, ingurumen arloan eman diren urras txiki hoietan ere atzera egiten, tea eskatuz, ez? Zaizu, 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 zaizu,